eta aurkezpenean daukazute esplikatuta. Alde batetik, ze gertatu zen aurretik, orduan aurretikan Arkimedesek planteatu zuena izan zen, Arkimedesek planteatu zuena izan zen arazoa planteatu zion, orduan arazoa zen koroa urrezko haute zen ala ez, txampon moduko zerbait jarriko dugu hemen, orduan galdera zen, bi hauek berdinak, osea, materiala berdina alda, hori da erregeak planteatu zuen arazoa. Orduan, erregeak planteatu egin zion Arkimedesi izan zen arazoa. Bai. Ega, idazten dudan hitza, hox, arazo. Bueno, hori izan zen, historiaren, nolabait, erregeak planteatu ziona. Eta Arkimedesek, bueno, egin zuena izan zen pentsatu, eta esperimentua diseinatu. Gau, ze gertatzen da Arkimedes jakintzua zela. Bazekien zertzen dentsitatea. Eta Arkimedesek ezagutzen zituen nolabait propietate batzuk, materiak bazituela propietate batzuk bereizgarriak zirena. Horren hori zen Arkimedesen abantaila. Orduan ikusi bideoan ikusi duzuten esperimentua egin zuen, eta horren konklusio izan zen koroa etzela urrezkoa. Ze gertatzen da urrearekin eta zilarrarekin? Gertatzen dena da, urrearen dentsitatea dela 19,4. Hau da, badakizute, urarena dela bat. Bat esan nahi du, litro baten kiloa daukagula. Baina urrearena da 19,4. Hau da, litro baten 19,4 kilo dauzkagu, litro baten. Eta, klaro, zilarrarena da 10,5 kilo satilitro. Iaia, erdia. Zer esan nahi du honek? Honek esan nahi du, koroa zilarrezko balin bada, koroaren volumena bikoitza izango dela. Eta txamponek betetzen duten volumena izango dela askoz txikiagoa. Orduan, masa berdina izan da, volumena izan zen Arkimedesek konparatzeko erabilizuen behaketa. Hemen daukazute PowerPointean jarrita konparaketa hori, tentsitateen arteko berdintasuna zein den, eta horrekin ba, nola Arkimedesek egin zuen hori berdindu magnitude bat, ikusteko beste magnitudea nola aldatzen zen. Hemen daukazute bideoa, hala ere YouTubeen bilatzea oso erresa da, eta Arkimedesek egin zuen izan zen ikerketa bat. Eta ikerketak GA eta GL saioetan landuko ditugu, eta hori ba, ikusiko dezute. Orduan hori izan zen Arkimedesek egin zuena. Bueno, orain ariketatxo batzuk ba, nolabait ikusteko edo aplikatzeko dentsitate kontzeptua. Ea ulertu duzuten zer den dentsitatea. Bueno, 12. ariketa. Kortxoa ez da uretan ondoratzen pisu gutxikoa delako. Beruna kortxo baino astunagoa da. Komentatu esaldi hauek. Fijatu, esaldi hauetan, lehenengoan protagonista kortxoa dela, bigarrengoan beruna. Erabiltzen den irizpide bada ondoratzea ala ez. Arkimedesek bere esperimentoan, bai koroa, bai urrea biak ondoratu egiten dira. Zergatik ondoratzen dira koroa eta urrea? Ba, bien dentsitatea urarena baino handiagoa delako. Orduan, ondoratzen den ala ez jakiteko, zein da irizpidea? Ze ariketak, klaro, ariketak esaten digu, ondoratzen den ala ez. Orduan, ondoratzen den ala ez jakiteko, pentsatu behar duzu irizpidea zein den eta zein da irizpidea. Zerrekin konparatu behar dugu jakiteko ondoratzen den ala ez den ondoratzen.
Galdetu egiten dizuet. Untzi bat zergatik flotatzen du eta zergatik ondoratzen da? Bueno, galdera ez da erresa, hori uste baina komplikatuagoa da, baina bueno, hola, lehenengo ideia bat. Ez era bat definitiboa, baina bueno, zergatikan noiz ondoratzen da eta noiz ez da ondoratzen. Objektu bat. Galdetu egiten dizuet, eh? Orain txatean pendiente nago, orain txata ikusten dut. Eta txatean erantzun dezakezute, edo mikrofon erabili dezakezute erantzuteko. Esaldi horiek zuzenak dira? Esaldi horiek ez daukate esanka ez bururik. Zer gertatzen da esaldi hauetan? Esaldi hauetan gertatzen dena da, erabiltzen den magnitudea, pisua dala. Pisu gehiago, pisu gutxiago. Pisu gutxi arinago, pisu gehiago astunago. Hori da erabiltzen den magnitudea. Magnitude horrekin gortxo eta beruna konparatu ditzakegu. Biak propietate orokorrak balin badira, konparatu dezakegu. Txatean erantzun dezuten bezala, ezin dugu konparatu. Propietate orokorra delako. Guk kortxoa eta beruna bereiztu nahi balin baditugu, guk propietate bereizgarria erabili behar dugu. Flotazioarekin ze propietate bereizgarri dago lotuta dentsitatea. Flotazioa noski, uretan. Uretan flotatzea edota uretan ondoratzea. Ekatu hemen ura jartzen duela ariketak. Oranguari gara kortxoa eta beruna konparatzen urarekin. Urarekin daukagu konparaketa egina. Urarekin konparaketa egiten dugunean noiz flotatuko du? Ba, ura baino dentsitate txikiagoa duenean. Material batzuk oso dentsitate txikia dute, adibidez, enbalajetan erabiltzen den plastiko txurila, poliesterno espanditua. Normalean, plastiko batzuk espandituta baldin badaude, dentsitatea oso txikia oso baxua izaten da. Flotatu egiten dute. Aldiz, beste material batzuk, adibidez metalak, ez dute flotatzen. Kortxoak normalean airea izaten du bere barnean. Orduan, kortxoak airea duenez eta airearen dentsitatea oso txikia denez, uraren dentsitatea baino txikiagoa dauka kortxoak. Ondorioz, esaldi hauek ez daude ondo idatzita, guk dentsitate erabili beharko genduke, ez astuna edo harina edo pisua, guk dentsitate erabili beharko genduke arrazoitzeko, justifikatzeko eta azaltzeko, eta klaro, esan beharko genduke kortxoaren dentsitatea ura baino txikiagoa dela, aldiz, berunaren dentsitatea ura baino handiagoa dela. Eta horretxegatik, batek flotatu egiten du, batez da ondoratzen, baina bestea ondoratzen da. Eta hori da 12. ariketa. Ez badaukazutea arazorik, garbitzera noa pixka bat hor azpimarratu ditudan terminoak, eta 13. ba, antzeko ariketa da. Baina 13. badu berezitasun txiki bat. Noski dentsitateren inguruan, dentsitaterekin ari gara, eta badu hor ezaugarri garrantzitsu bat, esaten duelako zenbait sustantzien dentsitatea gramo zentimetro kubikotan horrela ematen dela. Eta horrela ematerakoan, fijatu zaitezte,
solidoak 0 gradutan, likidoak 0 gradutan, eta gasak 0 gradutan eta atmosfera bateko presioan ematen dituela. Eta hemen azpian daukazute galdera. A galdera. Zergatik ematen da gasen dentsitatea baldintza konkreto batzuk aipatuz presioa eta temperatura? Eta solido eta likidoen kasuan bakar-bakarrikan temperatura aipatzen da eta ez presioa? Zuzena iruditzen altzaizu diferentzia hori? Fijatu, solido eta likidoetan bakarrikan temperatura. Hemen, temperatura. Hemen, temperatura. Eta hemen, temperatura eta presioa. Zuzena iruditzen altzaizue horrela adiraztea. Hau da, logikoa al da dentsitateak adierazterakoan esatea dentsitatea temperatura honetan, dentsitatea temperatura eta presio honetan? Erantzuna da bai, logikoa dela. Pentsatu behar duzue, temperaturaren ondorioz, zerbait aldatu egiten dela. Zer aldatzen da temperaturaren ondorioz? Galdetzen nahi naiz, Temperatura aldatzen denean, zerbait aldatu egiten da. Temperatura baxuetan, gauza bat daukagu, temperatura altuetan, beste zerbait daukagu. Bueno, nik esan deten esaldia temperaturaren ondorioz, normalean solido, likido eta gasetan gertatzen da. Normalean, temperaturaren ondorioz. Presioak gasen kasuan eragiten du. Baina, temperatura eta presioa aldatzerakoan, solidoetan temperatura, likidoetan temperatura eta gasetan temperatura eta presioa, zer gertatzen da? Hiru aukera eman dizkizuet. Masa, volumena, ez bata ez bestea. Hiru aukera eman dizkizuet erantzuteko.
Volumen ari zarete erantzuten, eta bai, temperaturaren eraginez, dilatazioa gertatzen da. Etxe askotan dilatazio juntak egoten dira. Objektu edo sistema askotan dilatazioaren arazoak gainditzeko tartetxo batzuk uzten dira. Zeren udaran temperatura handiagoa izatzen da eta ondorioz dilatatu egiten dira hainbat eta hainbat gorputz. Dilatazioak suposatzen du volumena aldatzea. Eta ondorioz dentsitatea. Zer, ondorioz dentsitateari ze gertatuko zaio. Temperatura aldatzen denean, dentsitatea. Aldatu egingo da. Horregatik, taula bat ematen dugunean, dentsitate taula bat edo dentsitate dato bat, guk, nahi eta nahi ez, temperatura eman behar dugu. Eta gazen kasuan, baita ere, temperaturarekin aldatu egiten da, baina presioarekin ere bai, orduan gazen kasuan, biak eragiten dute. Bai temperaturak eta bai presioak. Horretxegatik, gazen kasuan, temperatura eta presio eman behar da. Konforme? Eta amabigarren galderaren antzera, baita ere galdetzen du B atalean, zeintzuk ondoratuko diren uretan eta zeintzuk ez diren uretan ondoratuko. Orduan, zeintzuk ondoratuko dira eta zeintzuk ez dira ondoratuko. Hori da horrengo galdera, egiten duena B atalak. Venga. Zein da irizpidea erantzuteko? Zein ondoratuko da? Ondoratuko da dentsitatea, ura baino handiagoa duena. Zein da uraren dentsitatea? Uraren dentsitatea unitate hauetan da bat. Bat baino handiago balin bada, ze gertatuko da? Hauetan adibidez. Bat baino handiago balin bada, ze gertatuko da? Eta, bat baino txikiago balin bada, ze gertatuko da? Eta beste kasu batzuetan, bat baino txikiagoa da. Adibidez, gazen kasuan dentsitatea oso txikia da. Bueno, txatean esaten ari zareten bezala, gorriz markatu ditudanak bat baino handiago dute eta ondoratu egiten dira. Eta urdinez irudikatu ditudanak daukate dentsitatea bat baino txikiagoa eta flotatu egiten dute. Osea, ez dira ondoratzen. Orduan, zeintzuk ez dira ondoratzen urdinez markatu ditudanak. Bale, horrego ariketa. Amalogarrena. Aspirina efervestente batek gramo bateko masa du. 100 gramo uretan disolbatzen dugu aspirina efervestentea. Eta gaz bat jasotzen dugu. Eta gaz horren volumena 100 cm kubiko da. Ura eta aspirinarekin pixatzen balin badegu, bueno, aspirinarekin, gelitu den hondakinarekin gazak enduta, ze gazak joan egin zaigu, 1,9 gramo neurtzen dugu. Kalkulatu behar dugu zein den gazaren dentsitatea. Orduan, 14. Ariketa egiteko, jakin behar dezute edo gogoratu behar dezute, Arkimedesek nola definitu zuen dentsitatea. Eta jakin behar dezute dentsitatea dela
masa eta volumenaren arteko erlazioa. Galdera zein da? Galdera da gasaren dentsitatea. Galdera erantzuteko zer jakin behar dugu? Ba, masa gasarena, zati, volumena, gasarena. Hori da egin behar duguna, hori da jakin behar duguna. Dentsitatea jakiteko, gasaren dentsitatea jakiteko, kalkulatu behar dugu zein den bere masa eta zein den bere volumena. Ariketak esaten digu zein den masa? Zuzenean ez digu esaten, baina kalkulatu dezakegu. Datuak. Fijatu ze datu ematen digun ariketak. Aspirinak gramo bat duela. Ez detoz ondo markatu, barkatu. Ez detoz ondo markatu, markatuko dizuet zuzen, zuzen. Gramo bat du aspirinak. Aspirina disolbatu horretikan. Txak, momentu honetan aspirina daukagunean ez daukagu gazik. Ez zaigu gazik atera. Baina gaza ateratzen zaigu. Eta bukaeran, eukibiarrian, eun gramo ur, bueno, hasieran daukagu gramo bat aspirina eta eun gramo ura. Eta bukaeran, 1,9 gramo disoluzio. Masa badakizute berdina izan behar duela, hasieran masa da bat eta ehun, hasieran ehun da bat. Eta bukaeran 1,9. Horren ikusten dezute hemen, masa gramotan ez berdina dela. Hau da, 0,1 da orain balantzarekin neurtu ez duguna. Orduan, 0,1 hori izango da, orain neurtzen ez dugun 0,1 hori izango da, kanporatu den gaza. Orduan, gazaren masa 0,1 gramo izango da. Hasieran aspirina eta ura, eunda bat. Bukaeran, nastu egiten dugu, gaz bat ateratzen da, burbuja batzu ikusten ditugu, bukaeran 1,9. Beraz, 0,1 gasa da joan zaiguna, eta hori da diferentzia. Bukaeran gutxiago neurtu dugulako. Masa berdina da, baina parte bat ezin dugu neurtu, airera joan delako. Eta ariketak esaten digu, eta hau, ariketak xuxen-xuxen esaten digu, 1,9 zentimetro kubiko dela gasaren dentsitatea. Gasaren volumena, barkatu. Orduan, gasaren volumena 100 centímetro kubiko da. Orduan, kalkulatzeko zein den dentsitatea izango da 0,1 zati 100. Eta unitateak gramo zati zentimetro kubiko. Eta hori izango da gasaren dentsitatea. Eta gazaren dentsitatea izango da 0,0001 gramo zati zentimetro kubik. Eta hori izango da ariketaren erantzuna. Horren beti jakin behar dezute, dentsitatea zer dan eta dentsitatea da zatiketa bat. Ez dakit ulertu dezuten, espero dut baietz. Ulertu duzue nola kalkulatu dentsitatea zatiketa bat eginez. Ulertu duzue, saiatu naiz ahalik eta mantxoen egiten. Bale, erantzunak urrengo diapositiban dauzkazute, eta saiatzen naiz beti norbaitek zalantzaren bat balin badauka edo espaduzue ondo apuntatu, edo nahiago baduzue ez apuntatzea, beti erantzuna gorriz jartzen dizkizuet urrengo diapositiba. Urrengo ariketan egin aurreko astean ikusi genuen,
nola bereiztu dezakegu Coca-Cola arrunta eta Coca-Cola light. Aurreko astean egin genuen ariketa hau. Bueno, hor dagoen galderak, hori galdetzen digu beste modu batez, zein ezaugarrien bitartez bereiztu dezakegu Coca-Cola arrunta eta Coca-Cola light. Zein da ezberdintasuna? Eta horretarako Coca-Cola hoien arteko etiketak irakurri behar dituzute. Eta etiketak irakurtzen baditu zute ikusiko duzue batek azukrea duela eta besteak ez duela azukrerik. Eta azukrea uretan disolbatzen denean, disoluzioaren dentsitatea aldatu egiten da. Orduan, disoluzioaren dentsitatea aldatzen da. Horrek esan nahi du, disoluzioaren dentsitatea aldatu egiten da. Horrek esan nahi du, ondoratzea ala ez, gertaerarekin lotuta dagoela. Zein da irizpidea? Dentsitatea bat baino handiago balin bada, ondoratu egingo da. Coca-Cola azken batez zer da? Ura. Ura eta beste zerbait dauka. Zerbait kolore iluna eta zapore ematen duena, eta kasu batean ez dauka azukrea eta bestean azukrea dauka. Azukre ez balin badauka, dentsitatea da gutxi gora bera urarena, orduan, normalean flotatu egingo du. Baina, azukrea balin badauka, dentsitatea izango da bat baino handiagoa. Orduan, nola bereiztu dezakegu Coca-Cola normala eta Coca-Cola light? Nola bereiztu dezakegu? Nola beriztu ezakegu? Erantzun ezazue. Mikrofonaren bitartez edo txataren bitartez. Bueno, oin deskompartitu egin dizuet dokumentoa. Eta dokumentoa deskompartituta saiatuko naiz erakusten gertatzen dena. Ez dakit ikusten duzuten laborategiko irudia, nik momentu honetan nire pantailan ezin dut ikusi, eta nik pantailan ikusteko zerbait egin beharko dut. Aber, momentu bat, eh? Ea usten didan erantzuten. Eta ez dituzten, niri ikusten ez dituzten. Ez dakizuek ikusten duzuen laborategia. Ikusten duzuen laborategia? Ez. Ba, diseinuaren aldetikan, ez dakitze gertatzen ari dan. Aber, orain ikusten duzuten? Orain ikusten duzue? Bai. Bale, orduan, saiatuko naiz, haundian jartzen, ez dakit orain haundian ikusten dezuten, haundian ikusten dezute, haundian. Haundian ikusten dezute, nik leio txikien ikusten dut, baina espero dezuek leio haundian ikusiko dezutela. Ez, a ber, diseinuarekin. Oain ere txikien ikusten dezute? Hori zuek jarri behar dezute. Bale. Orduan, Coca-Cola hartuko ditut.
Eta ikusiko dugu, Coca-Cola normala, plop, edo egiten da golpez. Eta Coca-Cola light hartzen barin badugu, hau da, Coca-Cola 0 azúcar, hor light deitzen den 0 azúcar gabekoa, eta hau, soltatzen barin badugu, ondoratu gabe gelditzen da. Horan kasu honetan, honek, azukrea dauka, azukrea duenez, denso, ura baino densoagoa da, badakizute uretan azukrea botatzen balin badezute bizkosoa bihurtzen dela eta densoa bihurtzen da ura eta azukrea, ba, jarabe modukoa edo almibar modukoa, eta horren ura baino densoagoa denez ondoratu egiten da. Bueno, gero orain erakutsiko dizuet beste objektu bat, eta hemen daukasuten objektua, fikatu zaitezte parte honetan. Hemen oditxo badago, eta fikatu zaitezte oditxo honetan. Oditxo honetan, hemen daude bolatxo batzuk. Eta bolatxo horiek daukate kolore ezberdina. Ordan, bolatxo horiek daukate kolore ezberdina. Zaitu gona izpizke bat urbiltzen kamarara, ez dakit ikusiko den hobeto orain. Eta termometro bada, termometro berezi bat. Eta termometro honi, Galileoren termometroa deitzen zaio. Pixka bat, dena ikusi nahi dut, goian eta bean. Deitzen zaio Galileoren termometroa. Kontraste pixka bat egiteko, paper bat pariko dut hemen, atzekaldean. Zuek fijatzeko bakar-bakarekan Galileoren termometroa. Horren, Galileoren termometroan fijatu zaitezte. Eta Galileoren termometroan bolatxo batzuk aurkitu egiten dira. Bale, pixka bat atzera bakarriko dut, dendera ikusteko. Momentu honetan, bueno, gero, bolatxo bakoitza dauka, txapatxo bat eta txapak ematen digu temperatura. Hemen markatzen du 22 eta beko, osea, urdina hemen hemen dauzkagu 22, 24, 26. Eta behan dauzkagu 18, 20. Orduan temperatura 20 eta 22 tartekoa da. Eta segurazko 22 inguruan izango da temperatura. 22tik oso gertu. Eta termometroa da. Jarriko dizu txatean. Galileoren termometroa. Galileok asmatu zuelako. Horren galdera da, nola funtzionatzen du? Imaginatuko duzu ezein den erantzuna. Dentsitatean oinarritzen da. Baina zein dentsitatea aldatzen da? Zein da aldatzen den dentsitatea? Gau, lehen esan dizuet, temperaturarekin dentsitatea aldatzen da. Temperaturarekin dentsitatea aldatzen da. Temperatura aldatzen da kanpoan dagoen likidoan eta bolatxoaren barruan. Bolatxoaren barruan, dentsitatea ezberdina da. Horregatikan batzuk ondoratzen dira eta besteak ez dira ondoratzen. Baina zergatikan batzuk, hau da, zergatikan ondoratzen direnak eta ez direnak ondoratzen, temperaturarekin aldatu egiten dira. Temperatura batzuetan danak ondoratzen dira. Beste temperatura batzuetan danak
Flotatu egiten dute. Zertan oinarritzen da termometro hau? Oinarritzen da flotazioan, bai. Baina flotazioak zer ikusia dauka? Zerekin daka zer ikusia flotazioak? Bi gauzekin. Bat. Bolatxoa. Eta bi. Osea, bolatxo batzuk flotatu egiten dute, besteak kontoratu, noski bolatxoak zer ikusi daukate, baina bolatxoa baino iaia garrantzi gehiago daukate esplikatzeko, zer? Likidoarekin. Bolatxoen kanpoko likidoaren dentsitatea temperaturarekin aldatzen da. Ondorioz, kanpoan dagoen likidoaren dentsitate aldatzen balin bada, momentu batzuetan batzuk flotatu egingo dute eta beste momentu batzuetan, hau da, beste temperatura batzuetan, ba ez dira berdinak flotatuko. Hau da, kanpoan dagoen likidoa ez da beti berdina. Dentsitatea aldatu egiten da eta asko aldatzen da dentsitatea. Eta ez da ura, da beste likido bat. Dentsitatea asko aldatzen duena. Horan, dentsitate asko aldatzen barin bada, beti konparaketa egin behar da, bolatxoa eta likidoa. Bolatxoaren dentsitatea handiagoa barin bada, ondoratu egiten da. Hori gertatzen da temperatura batzuetan. Beste temperatura batzuetan, bolatxoaren dentsitatea txikiagoa da. Ez da handiagoa. Horan, dentsitatea, dentsitatea, flotazioa aztertzen dugunean, flotazioan, kontutan hartu behar dugu, bat, flotatzen den objektua, eta bi, likidoaren dentsitatea. Beraz, biak dira garrantzitsuak, eta biak hartu behar dira kontutan. Kasu honetan, kanpoko likidoa temperaturarekin asko aldatzen da. Eta ondorioz, flotazioan biak kontutan daudenez, ba, klar, asko aldatzen denez, kanpoko likidoaren dentsitatea, ba, flotazioa ezberdina da. Temperatura batzuetan dago flotazio bat, eta beste temperatura batzuetan dago beste flotazio bat. Eta bolatxoa erena oso gutxi aldatzen da. Asko aldatzen da kanpoko likidorena. Eta kanpoko likidoak eragiten. Konforme? Ulertu duzu, Espero dut ulertuko zenutela. Askotan pentsatzen dugu, flotazioan bakar-bakarekan duela zerikusia jartzen dugun objektua. Baina ez. Flotazioan zerikusia dauka bai objektuak eta baita ere likidoak. Kasu honetan likido batean ari garelako egiten. Orduan askotan asko egiten gara likidoa eta orduan kasu honetan dentsitatea asko aldatzen da likidoa. Ez hainbeste bolatxoetan. Eta hori da ba Galileok izan zuen ideia eta aplikatu zuena termometro egiteko. Vale. Bueno, orduan dentsitatea, bueno, kasu honetan gaizki ikusten da pantailan, zeren hau PowerPointa animaziorekin dago, egelako PowerPointan ondo ikusiko dezute,
Eta orduan hemen jarri dizuet sintesi bezala, jarri dizuet sustantzia bakoitzak bere ezaugarriak ditu. Eta ezaugarri batzuk sustantzia batetik bestera aldatu egiten dira. Sustantzia hauek bereizteko ezaugarri guztiek ez dute balio. Behar ditugu ezaugarri batzuk baliagarriak direnak. Eta hori dira ezaugarri berezia. Dentsitatea da ezaugarri berezia. Eta hori izan zen Arkimedesek Hieron erregeari erakusteko, gertatzen zena erakusteko erabili zuena. Dentsitateaz gain baldago beste ezaugarri berezirik, bai. Zein ezaugarrien bitartez bereiztu ditzakegu? Bueno, Arkimedesen bideoan ikusten da, Arkimedesek erabili zuen propietate ezaugarri optikoa. Hau da, objektu batzuk daukate kolore bat, eta beste objektu batzuk daukate beste kolore bat. Kolorea, propietate optikoa da. Propietate optikoaren bitartez, guk objektuak ikusten ditugu modu batez edo bestez. Eta Galileoren termometroan batzuk asko dilatatzen dira, beste batzuk gutxiago dilatatzen dira, orduan dilatazioa ere izango da beste propietate bat. Eta horrela konturatzen gara propietate edo ezaugarri berezi asko daudela. Ezaugarri magnetikoak, ezaugarri elektrikoak, erresistentzia mekanikoa, biskositatea, asko daude, ezaugarri berezi asko eta asko daude. Eta orain arte bakar-bakarrikan dentsitatea landu dugu. Hemen, diapositiba honetan, hor jarri dizuet, hauek, bi hauek, masa eta volumena ez direla ezaugarri berezia. Ezaugarri berezia dentsitatea da. Eta galderatxo bat daukazute hemen. Ba al daude ezaugarri, energia termikoaren bitartez nola jakin dezakegu nolakoa den sistema bat? Zer gertatzen da solido bati beroa ematen diogunean? Zerk eragiten du? Orduan, lehen hezkuntzan eta heziberrin agertzen dira ezaugarri termikoak eta zuek ezaugarri termikoak menperatu behar dituzute. Eta jakin behar dezute. Hemen daukazute testu liburu bat, eta testu liburuan ikusten dugu materia nola aldatu egiten dan energia termikoarekin, gaur egun modan dagoen laba, adibidez, hor daukazute, laba telebistan ikusiko zenuten solidifikatu egiten dela, likido ateratzen da, magmatik datorrena laba bihurtuko dena likidoa da, baina gero solidifikatu egiten da, temperatura jetxe egiten delako, edo goizetan intza gertatu egiten da, hau da, kondentsatu egiten da atmosferan dagoen ur lurrina, disolbatuta dagoen ur lurrina kondentsatu egiten da landaretan, edo hemen irudionetan jodoaren gertaera bitxi bat, eta da sublimazioa. Hau da, LH seigarren mailako testu liburu batean agertzen diren kontzeptu batzuek. Eta kontzeptu hauek dira urtzea, solidotzea, vaporizatzea, kondensatzea eta sublimatzea. Urtzea nik uste denok ezagutzen dezutela zer den urtzea. Urtzea da solidotik likidora. Solido bat, izotza, gela, urtu egiten da, temperatura igo egiten da, eta solidoa likido bihurtzen da. Denok ezagutzen dezute zer den fusioa, ez da? Urtzea edo fusioa, nik uste denok ezagutzen dezutela. Solido bat, likido bihurtu egiten da. Alderantziz, solidotzea, likidoa solidora pasatzea. Horan, solidotik likidora, urtzea edo fusioa. Alderantziz, likidotik solidora, solidifikatzea edo solidotzea, hobeto esan da.
Bai, ulertu ez dituzute bi kontzeptu hauek, solidotzea eta urtzea. Adibidez, gurina, mantekilea, solidoa da, temperatura igotzen duzue eta gurina likido egoerara pasatzen da. Eta horren, garrantzitsua da zuek bereiztea bi kontzeptu hauek. Urtzea da kontzeptu bat, eta beste kontzeptu bat oso, oso, oso ezberdina, izango litzateke disolbatzea. Horren, urtzea eta disolbatzea kontzeptu ezberdina dira. Aurre ezagutza bat izaten da ikasleek daukatena edo guk eduki dezakegun aurre ezagutza da bai urtzea dela disolbatzea ba kontutan eduki behar duzu gauza bat dela urtzea eta beste gauza bat dela disolbatzea urtu egiten da solido bat likidora pasatzen denean disolbatu da disolbatu egiten dugunean daukagu solutua eta disolbatzailea urtzerakoan ez daukagu ez solutu ez disolbatzailerik ez dauzkagu urtzerakoan baina disolbatzerakoan bai. Eta gero beste aurre ezagutza bat askotan ikasleek izaten dutena izaten da konfusio bat. Lurruntzea eta irekitea nahastu egiten dute ikasleek. Eta hori da beste aurre kontzeptu bat. Biak lotuta daude vaporizazioarekin. Baina zer da lurruntzea? Zer da lurruntzea? Zer da irekitea? Eta lehen hezkuntzako testu liburuan dauzkazute bi kontzeptu hauek. Eta zuek hori klasean ikasleekin ongi lantzeko alde batetik ongi adierazi behar duzute, baina adibide egokiak ere proposatu behar duzute. Eta horretarako zuek ondo ulertu behar duzute, sakonki ulertu behar duzute zer da irekitea eta zer da lurruntzea eta orduan ondo bereiztu behar duzute. Eta ez iberrit dago eta lehen hezkuntzako testu liburuetan agertu egiten da. Eta maisu-maista izango zaretenez, ba, menperatu behar zute. Maisu-maistra batek, ongi menperatu behar ditu kontzeptu hauek. Ongi ezagutu behar ditu. Eta jakin askotan ikaskuntzaren ikuspegitikan, ikasleentzat ez dela erreza, zuentzat ez dela erreza, lehen hezkuntzako ikasleentzat oraindik konplexuagoa. Eta gainera, askotan oso kaltegarria izaten da eguneroko bizitzan erabiltzen dugun hizkuntza. Askotan, eguneroko bizitzan erabiltzen dugun hizkuntzak ez digu bat ere laguntzen. Bueno, hor daude galderak. Erantzun, zer da lurruntzea, zer da irakitea, zer ezberdintasun dago? Galdetu egiten dizuet, Zein ezberdintasun dago lurruntzarekin eta irakiterekin.
erantzunen bat jaso dut. Venga, erantzun gehiago. Percepzioaren ikuspegitikan erantzuna zuzena da. Irakiterakoan hor burbujita batzuk ikusten ditugu, bai. Burbuiatxo batzuk ikusten ditugu irakiten dagoenean. Eta hori da, bapatean, hori da bapatean, likidoaren gainean eta likidoaren barruan dagoen materia, likido egoeratikan gaz egoerara pasatzen delako. Daukagu likido, barkatu, likido gaz. Aldaketa daukagu, likidoa gaz egoerara pasatzen da. Baina lurrunketan eta irakitean bietan gertatzen da hori. Beste erantzun bat jaso dut. Eta hau ere percepzioarekin lotuta dago. Gure percepzioa da, temperatura jakin batean, gertatzen dela irakitea. Beste galdera bat planteatuko dizuet. A ber, pixka bat, zuek pentsatzeko, ni nahi dutena da zuek pentsatzea. Zekero honen erantzunak danak apuntetan daukazute. Bai liburuan eta bai apuntetan. Imaginatu, euri egiten duela. Edo, garbigailua jarri dezute martxan. Putzuak ditugu. Eta arropa bustia. Nola lehortzen dira? Osea, lehortzea nola esplikatzen dugu? Eta hori ikusi egiten dugu. Baina guk hori nola azaltzen dugu. Eta bi erantzun posible daude. Bata lurruntzea, bestea irakitea. Urak irakiten du? Ura lurrundu egiten da? Ala bia gertatzen dira. Ala ez da ez bata ez bestea gertatzen. Lurruntzea ari zarete erantzuten. Bai, lurruntzea, bai, baina irekitea, bai ala ez. Bi kaso hauetan, arropa zintzilikatzen dugunean, eta putzuak lehortzen direnean. Hor irakitea gertatzen da? Ez. Hor ez da irakiten. Hor, putzuan eta arropa zabaltzerakoan burbujita horiek ez ditugu ikusten. Orduan, zein da ondorioa? Zein da ondorioa? Ondorioa da galderak erresa zirudiela eta oso erantzun komplikatu daukala. Galderak erresa zirudien. Galderak erresa zirudien, eguneroko bizitzan erabiltzen ditugulako lurruntze terminoa eta irakite terminoak. Baina erantzuna komplexua da.
Baina erantzuna komplexua da, ez dizut esango ezetz. Eta ez da simple erantzuna, komplexua da erantzuna. Alde batetik likidoa daukagu. Osa, ura likidoa. Eta bestaldetik daukagu ur lurrina. Bueno, ur gaseoso. Dauzkagu likidoak eta gazak. Eta hau zergatik esaten dizuet. Ba, hau esaten dizuet gazen kasuan. Garrantzitsua da, baina baita ere garrantzitsua da, beste zerbait. Eta lehen dentsitatearekin aipatu dugu. Eta beste ariketa batean agertu da. Eta vaporizazioaren kasuan lurrintza eta irekitea dauzkagu eta hor gazak parte hartzen dute. Eta azalpen zientifikoa, esate izuet, komplikatu egiten da, ez da erresa. Eta lasai pentsatu behar dezute. Bueno, agian beste kasu bat jarriko dizuet. Ikusi dugu putzuaren kasua, ikusi dugu putzuaren kasuan, ikusi dugu erropa guztiaren kasuan eta bietan daukago lurruntzea, baina ez irakitea. Eta oraingoa zen irakite adibide bat jartzera. Irakitea noiz gertatzen da? Irakitea noiz gertatzen da? Eta hor, hiru erantzun posibilitate dauzkazute. Bueno, bi erantzun posibilitate jarriko dizkizuet. Ez komplikatzearen. 100 gradutan, da erantzun posibilitate bat, ala, depende. Hirugarren azan ez dala irakiten, baina, bueno, ura irakiten da. Uraren irakitea noiz gertatzen da. 100 gradutan, ala segun. Ainara, zuk esan dezu 100 gradu, nungoa zea? Ai, ordizi. Seguro ordizin 100 gradutan irakiten duela urak? Ordizi zenbat metrotara dago? Itxas maiatikan zenbat metrotara dago ordizi? Orduan, irakite temperatura ez da 100 gradu. Inoiz neurtu duzu, ala sinistu egin duzu. Neurtu duzu, ala sinistu egin duzu. Ba, neurtu ezazu. Eta konturatuko zara ez dela 100 grado. Esan nahi dut, zuek maistrak zaretenian, edo maixuak zaretenian, hartuko dezute ontzi bat, irakite temperatura neurtuko dezute, erakutsi nahi diezue zuen lehen hezkuntzako ikaslei 100 gradutan irakiten duela urak, eta tokatzen balin bazaizue ordezkapen bat, edo lana ikastetxe bat Ordizian edo Gasteizen, ez Donostian, ez Hondarribin, ez Zarautzen, ba ikusiko dezute, irekire temperatura ez dala 100 grado, gutxiago da. Baina Donostian gauza bera egiten baduzue, edo Hondarribin, edo Zarautzen, edo Deban, konturatuko zarete, irekire temperatura 100 grado dela.
Orduan, erantzuna da depende. Depende zer. Osea, erantzuna ez da egun grado, erantzuna da depende. Irakite temperatura aldatu egiten da. Himalaiara edo Pirineotara joan altzarete babarrunak prestatzera. Pentsatzen dut ez zinetela joango mendira babarrunak egostera. Babarrunak prestatzeko, babarrunak biguntzeko egosi egin behar dira. Eta azten balin bazarete irakiten, konturatuko zarete, irakiten temperatura ez da lehun grado. Irakiten temperatura askoz baixuagoa da. Horren, irakite temperatura aldatu egiten da, presioarekin. Adibidez, seguru asko zuen etxeetan, dirilistak, salda, babarrunak prestatzeko presiozko heltzea erabiliko duzute. Zergatik erabiltzen duzute presiozko heltzea? Zerbaitegatik izango da? Ala ez. Zer gertatzen da presiozko heltzeetan? Badakit ez dela ingosua ateratzen, baina bueno, horretaz gain, hain goxoa ez da ateratzen. Hobeto heltze tradizionalean, baina zer du presiozko heltze batek? Zergatik askotan erabiltzen da? Bai, presio gehiago, baina zer egiten du presio gehiago izateak? Ha, lehenago egiten direla. Eta zergatik egiten dira lehenago? Babarrunak eta dilistak eta lehenago biguindu egiten dira. Zergatik elikagaiak lehenago biguntzen dira presiozko heltze erabiltzen dugunean? Justu kontrakoa. Presioa altua da, oso altua da, hori esan dezute txatean eta hala da. Eta presioa altua denean, irakite temperatura asko altuagoa da. Hau da, temperatura altuagoan egoten da babarruna, dilista edo sartzen duguna. Eta temperatura altuagoan azkarrago prestatzen dira. Azkarrago biguindu egiten dira. Bueno, baina hori gertatzeko baita ere energia termikoa handi eman behar diogu, egia da guk. Temperatura hori lortzeko energia termiko handi eman behar diogula. Orduan, presiozko heltzean, presiozko heltzean, irakite temperatura ia 200 gradu izaten da. Ia 200 gradu izaten da. Azkarrago biguntzen dira babarrunak. Jake babarruna, orain dan babarrun garaia, babarruna erabiliko dugu adibide bezala, orain da babarrun garaia, eta bueno, babarrunak prestatzeko azkarrago biguntzen dira presiozko heltzean, temperatura altuago delako. Hau da, irakite temperatura, altuagoa da, presioa, altuagoa delako. Eta Himalaian eta Pirineoetan edo hemen aizkorrin edo txindokira joten batzeate. Eta txindokiko puntan butanilo batera ematen bat eta azten batzeate horrena prestatzen ikusiko ez ba, 60 gradutan ja irakiten dago laura. 60 gradutan babarrunak prestatzeko ez dakit orduak agian egunak beharko dituzute. Hain temperatura, eta ez dakit prestatuko dian, hain temperatura bajuan
Eta ura ez du temperatura altuagoa lortzen. Irakite temperatura 60 balin bada eta hor irakiten balin badu ura irakin ondoren lurrindu egiten da. Temperatura altuagoa ez du lortzen ur likidoak, ez du lortzen temperatura altuagoa, altuagorik. Horrekin esan nahi dizuet lurruntzea eta irakitea direla bi kontzeptu ezberdin. Lurruntzea gertatzen da edozein temperaturan. Segun eta zein dan giro temperatura, azkarrago lurruntuko dira, ala ez, baina, bueno, gu jarriko dugu arropa, zintzilikatuko dugu gure zintzilikatuko dugu arropa, eta lurrunduko da, edo putzuak lurrundu egiten dira. Putzuetan dago dura lurrundu egiten da, edo zein temperaturan. Baina, irakita temperatura, segun eta zein den presioa, irakita gertatuko da temperatura batean. Presioa aldatzen barin bada, irakita gertatuko da beste temperatura batean. Hori da, ikusiko duguna. Lehen da bizi, pixka bat errepaso moduan. Badauzkago hemen magnitude batzuk importanteak direnak, ikusi dugu dentsitatea, eta orain ari gara lantzen termikoak, irakite puntua eta fusio puntua. Eta gero beste bi aipatuko dizkizuet. Bueno, hau, ez dut oso ondo jarri, kenduko dut eta berriz jarriko dizuet. Irakite eta fusio puntua. Likido eta gaz aldaketa gertatzen, baina presioa kontutan izan. Presioarekin aldatu egiten dela, presioa konstante balin bada. Eta gauza bera, baita ere presioaren arabera. Gero aipatuko dizkizuet beste bi kontzeptu horiek. Bale. Aurrera jarrituko dugu, gero errepasatuko ditugu ideia horiek, baina nik orain uraren kasua aipatu nahi dizuet. Uraren kasua aipatu nahi dizuet. Hemen daukazute temperatura, albo batean. Hemen daukazute temperatura. Eta hemen daukazute denbora. Denboran zehar guk energia termikoa ematen diogu. Denboran zehar guk energia termikoa ematen diogu. Denboran zehar energia termikoa ematen diogu. Eta temperatura igo daiteke. Igo daiteke. Hala, beste aukera bat, temperatura igotzen da, gero konstante mantentzen da, eta gero berriz igotzen da. Bi hauek, biak ez dira zuzenak. Bata zuzena da, beste aukerra da. Zein izango da zuzena, zein izango da aukerra. Zein izango da zuzena, zein izango da aukerra. Hau okerra da. Hau zuzena da. Zergatik ezkerreko okerra da? Ba, ura irakiten jartzen da lako. Eta ura irakiten jartzen da presioaren araberan temperatura batean. Temperatura batean irakiten. Eta irakiten dagoen bitartean temperatura beti berdina da. Hasieran temperatura igo egiten da, gero temperatura irakiten dagoen bitartean, eta ura ja, dana gaza danean, berriz igotzen da temperatura. Baina dana gaza danean. Dana gaza danean. Presioaren araberan, hau izango litzateke, irakite puntua. Presioaren arabera. Donostian 100 grado, baina Ordizin, segurazko pixka bat gutxiago, eta Gasteizen, guandikan gutxiago, eta Pirinetan edo Himalaian, guandikan gutxiago. Eta presiozko heltzean, irakite temperatura altuago izango da. Baina temperatura bat. Hemen daukazute irudia. Irudi honetan, hasieran daukagu izotza, gela, energia termikoa ematen diogu, eta temperatura konstante mantentzen danean, gela likidotzen ari da. Dena likido izan arte.
Hemen hasten da, ja, hemen likidoarekin, likido eukitzen hasten gira, eta hemen daukagu azkeneko likidoa. Eta ja dena likidoa denean, temperatura igotzen jarraitzen du. Dena likidoa denean, temperatura gorakadikoa. Irakin arte, eta irakiten dagoenean, irakiten hasten denean, berriz temperatura konstante mantentzen da. Dena lurrina bihurtu arte. Eta ja lurrina ere berotu dezakegu. Bi temperatura dauzkagu, irakite temperatura eta fusio temperatura. Eta bi temperatura horietan, kaso batean, irakite temperaturan likido eta gasa daukagu, eta fusio temperaturan daukagu likidoa eta solidoa. Bueno, fusio temperaturan edo solidifikazio temperaturan. Irakite temperatura edo kondensazio temperaturan. Edo likidotze temperaturan. Baina hau beti gertatzen da, presio honetan. Presio honetan. Eta azpimarratzen dizuet, presio honetan. Hau aldatzen balin badegu, temperatura hauek aldatzen dira. Edo handiagoak edo bajuagoak izan daitezke. Presio aldatzen denean, aldatu egiten dira ez dago argi. Horretxegatikan, irakite temperatura ezberdina da. Eta behin maestra bati gertatu zitzaion ikasi zula, eta deitzen dira, Jose Mari, klasen egin duen praktika egin dut gazte izen, ordezkapen bat egiten nahi naiz. Eta irakite temperatura kalkulatu dugu, eta ez zaitegun gradu ateratzen, zergatik ez zait ateratzen, hor Donostian, laborategian, oso ondo ateratzen zitzaigun. Eta hemen, 89,5 ateratzen zait. Edo 89,8 ez gogoratzen, zein zen temperatura. Ba esan nion behitu Gasteizen, 500 metrotara zaude, eta hor irakite temperatura ez da egun grado. Orduan, testu liburuak esaten duena, ba kontuz, agian testu liburuak esango dizu egun gradotan irakiten duela, baina ez du bira egun gradotan irakiten Gasteizen. Donostian bai, Gasteizen ez, eta da eguraz presioaren gatikan. Orduan hori da, zergatikan presiozko eltzeak, zergatikan mendian, zergatikan Gasteizen, edo ordizin, zergatikan irakite temperatura ez da 1 grado eta aldatu egiten da. Eta hori da ba kontutan eduki behar duzute dezuten detaile garrantzitsua. Eta hemen daukazute uraren kasuan gertatzen dena. Ze gertatzen zaio urari presioa aldatzen denean? Presioa eta temperaturari. Ba, klaro, lehen 100 gradotan esan duguna da lerro honetan gertatzen dena. 100 gradotan daukagu irakite temperatura daukagu gasa eta likidoa dauzkagulako. Eta daukagu fusio temperatura, solidoa daukagulako. Baina hau da presioa atmosfera bat danean. Hau da presioa atmosfera bat danean. Baina presioa handiagoa denean, edo presioa txikiagoa denean, irakite temperaturak aldatu egiten dira. Eta fusio temperaturak. Gehiago aldatzen da irakite temperatura. Eta gainera oso presio baxuetan, sublimazioa gertatzen da. Eta hau da uraren diagrama hirukoitza. Eta hemen badago puntu hirukoitza deitzen dena, eta puntu hirukoitz honetan daukagu solidoa, daukagu likidoa eta daukagu gasa. Hau ez da lehen hezkuntzan lantzeko, baina agian ikasleek galdetzen dizuete eta zergatik eta auzue jakin behar dezute. Agian horrelako erantzunen bat ikasle batzuei eman berri diezue edo zuek jakin behar dezute. Askotan gauzak ez dira hain sinpleak. Bueno, eta gauza sinpleak esplikatzeko sakonki ulertu behar dira. Eta orain dator azterketako galdera. Eta azterketako galdera da, Ordizin Donostian baino elur gehiago egiten du.
Zergatik? Lehendabizi, zer da elurra? Barrazkiak egiterakoan, tontorrak, menditontorrak, elurtuta barrazten ditugu. Zergatik. Eta gure ikasleek horrela egiten dute, lehen hezkuntzako ikasleek horrela egiten dute. Lehen hezkuntzako ikasleek, tontorrak, ala, elurra, elurrez beteta, zergatik. Bueno, zer da elurra? Galdera sinplea. Ikasleentzat galdera motibagarria. Elurra eta kazkabarra edo txingorra sinonimoak aldira. Esan nahi berdina aldute elurrak eta, ai, sinonimoa, gaizki datzi dut, barkatu. Sinonimoa. Sinonimoak aldira. Elurra eta kazkabarra. Erantzuna da, ez. Elurra da gauza bat. Kazkabarra. Edo txingorra. Beste bat. Zer berdintasun dago elurra eta kazkabarra edo txingorran artean? Batean dauzkagula malutak, elur malutak, erderaz kopos de nieve. Aldiz, bestean dauzkagu izotz busketak, bestean dauzkagu izotza. Malutak ze kasutan gertatzen da? Ze kasutan gertatzen dira malutak? Elurra egiten duenean edo kazkabarra egiten duenean? Eta maluta da gauza espanditu bat, airea duen zerbait. Aldiz, gela izotza da, hori, gela, solidoa. Malutak dauzkagu, oso ondo, elurra egiten duenean. Elurra egiten duenean, malutak airearekin dauzkagu. Orduan, elurra egiten duenean, eta elurra noiz egiten du, neguan ala udaran. Elurra noiz egiten du, neguan ala udaran? Egin dezake udaran, baina normalean, elurra egiten du, normalean gehiago neguan, eta gehiago menditontorretan. Eta zer dute komuna menditontorrak eta neguak? Ba, tontorretan, presioa baxuagoa da, atmosferan igotzerakoan presioa baxuagoa da,
Eta neguan presioa ere, presio atmosferikoa ere baxuagoa izaten da. Erauntziak edo borraskak neguan gehiago izaten ditugu udara baino. Eta baita ere temperatura baxuagoa da. Baina grafika honetara bueltatzen balin bagara, eta guk menditontorra edo neguko egoera marraztu nahi balin badugu, egoera hori izango da, hau. Neguan edo menditontorretan, kolore urdinarekin marraztu dizue. Zergatik, presioa bajuagoa delako. Presioa da normala baino bajuagoa. Eta ze gertatzen da sublimazioa. Eta elurra da sublimazioa. Elurra da gasa solido bihurtzea. Eta horregatik formatzen dira malutak. Gasa, ur lurrina, bapatean solidifikatzen da elur malutak. Baina udaran presio altuagoa da. Ur lurrina, ur tanta likidoetan eratzen da lehendabizi, eta gero urtan talikidoak izoztu egiten dira. Eta horregatik handauzkegu hemen gelapusketak, kaskabarra daukagu hemen. Hemen daukagu kaskabarra, eta hemen dauzkagu malutak. Horren, zerrikusia daukate presioarekin eta temperaturarekin. Batean, baxuagoa da presioa, menditontorretan, bestean, udaran gaude eta udaran gaude eta gaude gure herrietan, gure herrian, presio edo oporretan, presio altuagoa da. Kontutan eduki behar dezute, kontutan eduki behar dezute, elurra sublimazioa dela. Solidoa, solidotik gasera. Aldiz, kaskabarra, daukagu alde batetikan likidotzea eta solidifikazioa. Horregatikan gelapusketak formatzen dira. Lehendabizi, ur lurrina urtanta likidoetan, lainoetan dagoen urtanta likidoetan, eta gero lainoetan dagoen urtanta likidoa kongelatu egiten da. Orduan presioak ere zerikusia handia dauka. Beraz, hori da ezberdintasuna elurra eta kaskabarraren artean, eta horregatik ordizin elurria egiten du. Ordizi, altura baten dago, temperatura normalean baxuagoa izaten da, baina baita ere presioa baxuagoa da. Eta presioa baxuagoa denean, sublimatzeko aukera gehiago dauka. Hau da, gaz egoeratik solido egoerara segituan formatu egiten da. Aldiz, Donostian oso zaila da, temperatura altuagoa delako, baina baita ere presio ere altuago delako. Eta menditontorretan presioa oso baxua da. Edo asko jaisten da presioa. Horregatikan elur gehiago egiten du menditontorretan. Presioa baxuagoa delako. Presio baxuetan gertatzen da sublimazioa. Eta presio altuetan gertatzen dira ba prozesuetik. Bueno, 10:27, azkar juntzai denbora, uste nuen etzala hain azkar jungo denbora, bueno, ba hemen txautzi beharko dugu. Jarrituko dugu honekin datorren astelenean, eta ikusiko dugu zer esaten diguten, datorren astelenean presentziala daukagun edo online daukagun. Bueno, behintzat komentatu dizuet hemen ze gertatzen den urarekin, ura oso likido bitxia da, baina bueno, hau gertatzen da sustantzia guztiekin. Urarekin pixka bat bere berezitasuna dauzka, eta ura ba, eguneroko bizitzan daukagulako, bai udaran, bai neguan, eta prozesu ezberdinak gertatzen direlako. Eta elurra gertatu edo kaskabarra gertatu, ba, hori ikasgelan lehen hezkuntzan landu behar dezute, eta zuek menperatu behar dezute. Eta jakin behar dezute presioak ere eragina daukala, eta ez bakarrikan temperaturak. Eta horregatikan, ba, irakite eta fusio temperaturak ba, aldatu egiten dira. Bueno, datorren astean jarraituko dugu eta zalantzaren bat balin badu zute, ba, galdetu. Ba, eskerrik asko eta
saio magistralarekin honekin datorren astelenean jarraituko dugu. Bueno, ba, eskerrik asko eta astelene arte.